Gabon denoi bestaldean zaudeten horiei, gaurkoan altsasun izanen gara, bertako inauteri edo ioteak, burundako euskaran esaten den bezala, bertatik bertara ikusi eta baita kontatzeko ere. Zuzenean gaude Altsasuko Foru Plazako gure etxea eraikinetik. Altsasuko Foru Plaza argiak itzalitaia da, festa lehertzekotan da momentuotan, ibilbidearen amaiera da herriko enparantza hori eta bertan iritsiko da gorenera jai herrikoia. Desfilearen lehen konpartsaia da plazaren atarian dago, herriaren ikur diren momotxorroek osatutakoa. Tentsioa nagusi da plazan, jendez lepo dago, adin guztietako jendeak parte hartzen du festa honetan. Baina momotxorroak sartu baino lehenago, azken urteetan tradizio bilakatu den akelarrea ginen dute sorginek, naturaren lau elementuak esnaraziz. Dantzarimako dantzariak. Sartuz doaz enparantzan dantzarimako dantzariak. Akelarrearekin batera neguari agurra emanen diote, udaberriari ongi etorria emateko. Momotxorroari arropak kentzen. Errituak naturaren lau elementuak esnatzeko balio du, ura, haizea, lurra eta sua, eta horrekin batera animaliak eta piztiak ere esnatzeko eginen dute. Dantzariak borrokan dira momotxorroarekin. Dantzan hastera doaz, dantzarimako neskamutilak. Dantzatzen hasiko dira orain, irrintziarekin lagunduz eta txalapartaz lagunduta. Giroa sortzen ari da Altsasuko Foru Plazan eta Mikel Laboaren abesti famatuena. Iritsi da momentua, momotxorroak sartzekotan dira, adarraren hotsa entzun orduko plazan sartuko dira, sorginek jada udaberria esnatu dute, momotxorroak esnatu dituzte, natura esnatu dute, festa lehertzear da.
Zagarraio abestia dantzatuko dute orain dantzarimako dantzariek. Altsasuko Foru Plaza jendetsu honetan. Plaza jendez lepo dago. Dantzariak dantzan eta horratzean ereintza, Altsasuko ioteetako mozorro edo performance garrantzitsuenetako bat. Ereintza bat performatzen dabiltza. Altsasu bezalako herri nekazari batean zinez garrantzitsua izan zen laborea. Ikusten duzuenez, bi hidik osatzen dute eta unai batek gidatzen ditu eta alboan bi pertsona dituzte errautsak botatzen. Errauts horiek lurra ongarritzeko balio dutela dio kondairak. Koldea erabiliz ereiteko erabiltzen dituzten lurrak ongarritzeko. Hasi da, lehertuko da festa. Momotxorroak eta sorginak aurrez aurre, guda zelaian egongo bailiran, txalapartak hasi dira, Altsasuko txalapartariak momentua girotzen, tentsioa sorrarazten, irudietan ikusten duzuen bezala, dantzarien eta momotxorroen arteko tentsio hori, txalapartariak tentsioa areagotuz doa, hala adierazten du txalapartaren musikak, baita dantzariek eta momotxorroen arteko guda horrek. Oso irudi politak. Plaza lepo dago eta jendea momotxorroak noiz sartuko zain. Ikusten duzuen estetika ere oso garrantzitsua da eszena hauetan, sorginen jantziak, momotxorroenak, txalapartarienak, sartzera doaz aurki momotxorroak. Eragozpenak argindarra joan zaigu eta ezin izan dugu ezer egin. Bueltan gara Altsasuko inauterietan, momotxorroak jada plazan, Altsasuko Foru Plazan sartu dira eta momotxorro dantzari ekin diote. Enrique Zelaya musikari eta akordeolari altsasuarrak sortu zuen dantza ikusgarri hau, 80ko hamarkarran. Altsasuko 8koan oinarrituta, Altsasuko 8koaren pausuetan oinarrituta, sortu zuen dantza hau. Irudietan ikusten duzuenez, fanfarrea ere, zangitu fanfarrea plazara sartu da. Sekulakoa da giroa Altsasuko enparantzan. Sorginen erratzak zerurantz, momotxorroak emozionatuta, sardeak eskuan, festa lehertu da Altsasuko enparantzan. Momotxorroa da
noski Altsasuko inauterietako pertsonaiek garrantzitsuena. Bai. Altsasuko inauterietako pertsonaiek garrantzitsuena da momotxorroa. Bistakoa denez, festa pertsonai horretan oinarritzen da. Ura baita lozorrotik esnatu beharreko esnatzea zarduratzen diren piztia. Ikusten dituzue hor Altsasuko kinto eta kintoak. Inauterietan mutilek emakumezkoei egokitutako, sozialki egokitutako jantziak janzten dituzte eta emakumeek gizonezkoei egokitutakoak. Santageda bezpera duela hilabete ospatu zen Altsasun, eta esan bezala kinto eta kintoek Altsasuko enparantzan 8koa dantzatu zuten 5 egunez, eta orain Altsasuko Foru plazan, inauterietan, arropaz aldatzen dute eta kintoen, Santagedako kintoen beste egun bat bailitzan ospatzen dute. Adarra entzuten dugu, badirudi zerbait jasoko dela aurki. Ikusten duzuenez, plazan ez da deus kabitzen, lepo dago. Momotxorroak dira aurrean daudenak, inauterien batuta daramatenak nolabait. Esaten dizuen bezala, ioteetako pertsonai garrantzitsuena da, eta azken urtean gainera Euskal Herrian ospe handia hartu duena. Haren jatorria ez ezaguna da, eta haren antza izan dezaketen pertsonaiak ordea badira Europa maila, baina momotxorroaren, Altsasuko momotxorroaren jatorria ez ezaguna da, gaurkoz. Momotxorroen dantza hasi dira dantzatzen berriz ere. Ikusten duzuenez, Enrique Zelaiak sortutako momotxorroen dantza, ederra benetan. Esaten ari natzizuen bezala, momotxorroa da protagonista, eta haren janzkerak, haren protagonistagoa egiten du momotxorroa. Saski bat darama buruan, eta hari erantzitako bi adar, pizti baten burua irudikatuz. Saskiaren aurrealdean ipurukoa darama, idien antzera, eta zaldi zurdak ditu bertatik zintzilik, irudietan ikustezak ez duen bezala. Ipurukoaren eta adarren artetik pertsonaiaren ardinarru bereizgarriak bizkarraldea estartzen du, hau da, ardinarrua bizkarretik bera erortzen da, eta atzealdean zintzarriak darama, gerriko batez estututa. Odola ere da momotxorroaren berezko ezaugarri bat,
irudietan ere ikus dezakezue nola soinean daraman oiala odolez zipriztinduta dagoela, izan ere kale jira hasi baino lehen odol erritua egiten dute Zelandiko plazan, eta eskuak, besoak, gorputza odolez igurtzen dute. Giroa ezin hobea da, jendea oso pozik dago, sorginak erratza gora, momotxorroen sardeak goran, herri guztia dantzan, hau da Altsasuko inauteria. Ikusi dezakezuenez, era guztietako pertsonaiak daude, momotxorroak, sorginak, maskaritaren bat ere ikusi da pantailan, naiz eta gutxi erabiltzen den pertsonaia den, azken urteotan ia ez da inor maskaritaz janzten, pena handia egia esan. Matxingaiztoak ere ageri dira, eta baita ere, bakoitzak zakuekin eta ostoekin eta arropazarrekin egindako mozorro propioak. Badirudi orain musika eten dela, momotxorroen dantza dantzatuko dute, berriro ere, adarraren soinua entzundakoan, hori da momotxorroen dantza dantzatzeko abisua. Dantza benetan ederrapena, hainbeste jenderekin pausuak, ondo ez ikustea. Zaila da ere bai hainbeste jenderen artean ondo dantzatzea. Altsasuko kinta bat, aurten 18 COVID-agatik 19 urte bete dituzten ospakizuna Altsasun. Kaikua, zapiak, horixe da horien jantziak. Momotxorro dantzaren zatirik lasaiena, orain. Hasi da algara. Amaitu da momotxorroen dantza, baina festak jarraitu eginen du. Kale jira eginen dute orain Altsasuko kioskoaren baitan.
jarraitzen du Altsasuko enparantzan, ikusten duzuen bezala, sorginak, momotxorroak eta zakuak dira Altsasuarrek gehien erabiltzen dituzten mozorroak, baina badira esan bezala, lehen esan dudan bezala, maskaritak bezalako mozorroak, benetan ederrak eta Altsasuarrak ehunean gutxi ikusten dira, baina oso bereizgarriak dira. Oial batez estalita baitaude guztiz, besoak oialaren barrean dituztela eta aurpegia estalirik, benetan beldurgarriak. Juan Tramposo bat ere ikusten da pantailan, lantzeko ziripot pertsonaiaren antzekoa da, baina Altsasukoak bereizgarri bat du, izan ere ipurdialdean txirri isatsa irudikatzen duen alambre bat izan ohi dute, Juan Tramposoa barkatu txirriaren irudikeria baita. Izaki edo pertsonaik gizenak dira, ia ezin dute ibili. Gutxi dira, esan bezala inauteri hauetan Juan Tramposoz jantzitakoak. Matxingaiztoak ere ikusten ditugu. Altsasuko inauterietako pertsonaiek modernoena, 90. hamarkadan sortutakoa, Altsasuko gazte asanbladak sortutakoa, aurpegia oial zuri batez estalia daramatenak eta 3 zulo, bi begiak eta ahoa agerian eramaten dute, baita makil bat eskuan jendea jazartzeko, momotxorroek sardearekin egiten duten antzera. Ereintza entzuten da. Sorginekin batera akerra ere joan ohi da, ezta irudietan ere ikusi da Altsasuko akerra. Sorginek eskoltatu egiten dute akerra baita deabrua, sorginek gurtzen duten pertsonai mitikoa. Akerra askotan beldurgarria ere izan daiteke, izan ere txerrien tripakiak daramatza eskuan, normalean, jendea izutzen, baita benetazko akerraren potroak ere badaramatza hor zintzilikan, garai bateko edo, nola baiteko, ez dakit, nola esan, gizontasuna irudikatzeko ere bai. Musika eten da, festa kalejira amaitu da, baina festa ez da eten, gau luzea da oraindik. Altsasuarrek jada udaberriari ongi etorria eman diote, negua agurtu dute eta lurra eta animaliak piztu egin dituzte lozorrotik. Altsasuko desfilea hemen amaitu da, baina badira irudi gehiago ibilbidean zehar, oraintxe ikusiko ditugu pantailan. Zumalakarregi plaza da hau, Altsasuko Zumalakarregi plaza, eta bertan dantza taldeko dantzariak akelarrea antzesten. Plaza honetan akerrak zu ematen dio zutzarrari eta kondairak dioen bezala bertan dauden emakumeen morbo sexuala pizten saiatuko da, hau da, sorginena, haiek baitira bere zerbitzariak, esan dezagun. Plaza honetan ere tentsioa nagusi da.
izan ere Altsasuko Foru Plaza baino txikiagoa da, jendea estu dago, sorginak akerra inbokatzen ari dira, gurtzen, irudi benetan ikaragarriak, argirik ez, dagoen argi pitxana gorria naranja da, eta orain sua piztu dute, eta haren inguruan dantzatuko dute sorginek, akerra gurtuz. Azken urteetan tradizio bilakatu da akelarrea egitea Altsasun, dantzarima dantzataldearen eskutik. Eta sua piztu ostean, momotxorroen txanda izaten da, sua inguratuz, momotxorroen dantzatzeari ekiten diote. Bueno, hau izan da guztia, barkamena eskatzen dugu berriro izandako arazo teknikoengatik, argindarra joan zaigu. Besterik gabe, eskerrak eman Altsasuko udalari, Guaixeri, Altsasuko inauterien komisioari, eta Altsasuko herriari oro har. Eta amaitzeko esan, aintzinako tradizioari jarraiki, 10 aldera, Foru Plazako Elizaren eskilak astinduko dituzte, Elizaren eskilak, inauteriak bukatu direlaren berri emanez, eta kanpai-hotsak entzundakoan, mozorroak kenduko dituzte, bertan daudenek, eta momotxorroen dantza azkenekoz dantzatuko dute. Hau izan da guztia eta mila esker gurekin izateagatik eta hurrenera arte.